Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Kaixo, konpainz eta konpainak. Hotz egiten dunez, hotza sortzen den leku batera egingo du bidaia gaurko saioan. Bere garaian oso ezaguna izan zen kasu ilun batez aritzeko. Orduko geopolitikaren, eta esango nuke gaurkoaren geopolitikaz ere baduela, loturaren bat. Orduko geopolitikaren hainbeste mutur izan da, besteak beste agian, 50 urtetik bera dituen baten bat, ikusi du thrilleren batean, edo dokumentalen batean, egia zen historiak hortako ematen du. Bai, true crime kasu totala da, bai. Eta gainera, hilonen amaieran, otsailaren 28an, 40 urte beteko dira, Suediako lehen ministroa, Olof Palme, hil zutela, eta 40 urte eta gero, oraindik ezakigu nork hil zuen. Perfect crime. Badakigu zein zen, ez dakit denok entzule guztia jakingo dute, baina lehenengo biografiatxo bat, labur bat egingo dugu. Sven Olof Joakim Palme, hori zen bere izen osoa, Estokolmon jaio zen, 1927an, eta esan bezala 1986an, ondela 40 urte hil zen, beraz, 59 urte zituela hil zuten, eta 1979tik aurrera Suediako alderdi sozialdemokrataren burua izan zen, eta Suediako lehen ministroa ere birritan izan zen, 1979tik 1976a lehenengo agintaldia, eta bigarrena 82tik 86ra. Motzagoa, ez? Bai, motzagoa, ala beharrez. Bai, dimititu arazi zuten, esan direzake. Bai. Egia da garai hortan, Europako politika sozialdemokrataren ikur edo eredu nagusietakoa izan zen, eta gainera urte haietako batzuetan Internazional Sozialistaren presidente orde ere izan zen, eta nabarmendu zen bereziki nazioarteko politikan potentzia imperialisten aurkako jarrera, nahiko, ez dakit, irmoa, zuzena. Bai. Eta orain hilketaren kontakizuna dator, esan bezala, 1986ko otsailaren 28an, Lisbeth eta Olof Palme senarremaztek erabaki zuten Estokolmeko Gran Zinemara joatea, film bat ikustera, baina aurreikuspin handirik gabe, ze arratsalde horretan Lisbethek Marten semearekin telefonoz hitz egin zuen, eta erabaki zuten Broderna Mozart pelikula ikustera joango zirela. Mozart anaiarrebak edo uste tala itzulpena. Bai, senarremaztea joango ziren, semearekin eta errainarekin, Marten emaztearekin batera. Olof Palme berez 6:30 artetzen enderatu, ez zuen jakin planen berri, zelanetik etxera orduan itzuli zen, eta ordurako gaina segurtasun zerbitzua baztertua zeukan, ez zuelako planik teorian. Baina egia da, Bizkartzainen, azkenean intzuna zen, Bizkartzainen arratsaldea libre eman, ez? Baina egia da, ez dela nekoikoa zela, lehen ministroak hori egitea, eta kalean Bizkartzainik gabe ikustea neko normala zen. Eta ohikoa zen gaina, baita ere garraio publikoa erabiltzea, eta gau hartan metro hartu eta joan ziren senarremazteak zinera.
Zaki Pradales Bilboko metroan ibiltzen dute den, baina ez dut ikusten. Bizkazaini gabe. Bai. Eta kin ere bai. Kontua da, filma 11 aldera bukatu zela, eta laukotea izketan geratu zen, kanpoan. Eta Martin semeak gurasoei esan zien, hotza handia egiten zuela, imaginatu, Estokolmen otsailean. Zesaldi oikoa. Bai. Eta hobezutela taxi bat hartzea, ez, etxera, edo bintzat metro geltokira bitartean, baina Olofek eta Lisbetek geltokiraino oinez joatea erabaki zuten, eta 11 aldera edo banandu ziren, eta 11:23 minututan zehazki 35-40 urte inguruko gizon bat hurbildu zitzaien, beroki urdin ilun bat jantzita zuela, diote txostenek. Zurmagarria, ja. Bai. Eta gizonark bitiro jozizkion, gertutik, Olof Palmeri, bata bularrean eta bestea sabelean. Tiroetako batek Lisbet ere emaztea ere harin zabitu zuen bizkarrean, baina ez zuen ondorio gehiago izan. Taxi gidari batek bere ala hotxe egin zuen, larrialdi zerbitzura, eta minutu gutxitan polizia eta ambulantzia bertaratu ziren. Egia da, bitartean ere bi gazte saiatu zirela Olof Palme suspertzen eta lortu zuten, baina alperrik izan zen ze ospitalera iristerako ja hilik zegoen. Eta hau da, pixka bat hori, ez gerratu zenaren kontakizuna, baina orain dator parte zaila eta da nork hil zuen, ez? Eta zergatik? Hori da, zergatik. Ikusten dugu, itzaldiak aukera eta motiboa izan zituela hilketarako, hau da, aukera, segurtasun harina eta Palmeren ohiturak ikusita, ez, erraza zelako, bera hiltzea. Eta motiboa, esan dugu nazioartean, ez, gogor kritikatu zituela, nazioarteko potentzia eta ez potentzia batzuen jarrerak, eta horrek esan nahi du susmagarrien zerrenda oso luzea dela, eta azkenean kasuak nolabait ere Agatha Christieren novela baten antza hartzen duela. Dagoeneko entzuleak honezkero jakingo du abazalea garela. Eta gaina ez, neko egokia dirudi, ez, abaren abestiak erabiltzea podcast honetan, ze suediarrak direlako batetik, eta gainera Olof Palmeren garaikoak direlako gutxi gora bera, ez. Bere lehengo agintaldian egin ziren ezagun, eta bigarren agintaldian banandu egin ziren, ez? Bai. Baina nire zalantza ditut egia esan, garai hartako suediar bati ondo iruditu eta zitzaion gure aukera, ze egia da Europan eta Australian sekulako arrakasta lortu zutela, baina hasieran behintzat suediarrek ez zituztela oso gustuko. Haiek? Aba, esate zuten oso epelak zirela. Epelak suedian? Bai lehen ministroa eta bai herritarrak oso komprometituak ziren, soziopolitikoki, eta hainbat kausarekin, eta abakoak ez omen ziren, hortan eredugarri. Bueno, Waterloo, eta guerra... Dancing Queen, Mamma Mia... Bai. Baina nire ustez behintzat, abako kidetako batek, nik uste konbalidatua daukala kompromiso soziopolitikoaren gaia. Bai? Bai, eta zintzaio, Anna Fried, Linkstadt. Beltzaran esango nuke, baina oso beltzaranik ez dago, zalde hortan. Hile horia ez dena. Bestea. Bai. Tarteka hile motxa, eta ez? Hori. Eta hori esaten dugu, berez ja nahiko egoera soziopolitiko komprometituan jaio zen, ze Anna Fried Tiskerbarna zen. Tiskerbarnak esan nahi du alemanen sasikumea. Bai. Eta esaten badugu, Bigarren Mundu Gerra bukatu eta oso gutxira jaio zela, uste dut jakin dezakegu zerbatzari garen. Jatorria zen izan daiteken, bai. Berez etzen Suedian jaio, Norvegian jaio zen, esan bezala, Bigarren Mundu Gerra bukatu eta gutxira. Kontua da, Norvegia Alemaniarrek okupatuta izan zuten garaian, bere amak Alemaniar sargento batekin harreman bat izan zuela.
eta horren ondorioz jaio zela, ez? Abako abeslaria. Esan behar da, ama ez zutela bortxatu. Baina nik uste ere, olako harremanak ez dira romantizatu behar, ez? Azkenean, etzen harreman orekatu bat. Hau da, herrialde okupatu batean, bizira pena danean zure helburua eta baliabideak okupatzaileen esku daudenean, ez? Ez zergatik, bai. Bat armatuta dagoen eta bestea ez, nahiko argudio sendoagoa daude. Bai, eta gero gainera gerra maituta, imaginatu nolako estigma izango zuten bai, tisker barna horiek eta amek ere bai, ez? Beto joango zitzaion nabari naziek irabazi zen balut, ez da? Ez dakipa. Hori ja. Kontua da, horregatik, jaiota hilabete gutxitara, ama eta amona, eta alaba, hiruak Suediara joan zirela, baina egia da ama handi 2 urtera hiltzela, eta amona kasi zuela, Annie Fried. Eta 1970ko hamarkadan Ingalaterrako komunikabide batek egin zuena zen 12.000 tisker barnen, hau da ez, Alemanen sasikumen zerrenda argitaratu zuen. Zertako? Oikoa, bakizu, biktimaren zerrenda bai ez, biktimen zerrendak ateratzeko ohitura handia dukate komunikabidek, eta izen horien artean atera zen Annie Friedena. Eta geroago, Alemaniar komunikabide batek gainera gaia ikertu zuen eta aurkitu zuen beraita biologikoa zeintzen eta bizirik zegoela. Berari esan zioten hil egin zela. Gerra amaituta berehala, uste Alemaniara itzultzen ari zela ontzia ondoratu, edo ez dakit ze kontatuko zioten, baina... Eso ze. Eta 1979an Annie Friedek erabaki zuen Alemaniara jote eta bere aita biologikoa ezagutzea. Nik ez nuke juzgatuko, ez? Aukera personal horiek oso zea dira. Esagotik ez. Eta gainera beste gauza bat, suediarrak oso wokak izango dira, baina etxebarruko monarkiaren kontra ez dute txintik esaten, Monarkiatik nazismora salto handirik ez dago, baina, karo, nazia zuraitea denean, beti daka beste, ez dakit. Nola kudiatuko zuen gero, ez dakit itzengo zuen hortaz, o... Kontua da gukera baki degula, podcast honetan, sartuko dugula. Esan abari buruz, hau. Esaten ba. Eta hori, eta orduan parentesi hau itxi, eta aurrera egin behar dugu, susmagarriekin, hor geratu gera. Lehenengo susmagarria. Krister Peterson. Krister Peterson izeneko drogazale eta delitu gilea arrunta. Atxilotu zuten, atentatua gertatu eta 2 urtera atxilotu, epaitu eta kondenatu egin zuten, Olof Palme hiltzeagatik. Jasan kasuan kondenatuako bakarra izan da. Baina, handi gutxira, Suediako auzitegi gorenak zigorra bertan bera utzi zuen, froga faltagatik, eta esan behar da, kondenaren arrazoi nagusia Lisbeth emazteak identifikatu izana da. Baina, egia da, esan behar dela, ez dela lekuko fidagarria, ez? Bueno... azkenean biktima da, ez? Gauez. Kontua da, Krister Petersonek seguraski ez zuela zer ikusirik izan atentatuan, baina, hori izan zen lehenengo atxilotuan, kondenatu bakarra. Azkena. Baina, hori da, eta azkena, oraingoz. Bigarren susmagarria, Suediako ultraeskuineko kide bat, Viktor Gunnarsson izenekoa, eta etxebarruko beste susmagarria, zekero nazioarteko zerrenda luzea daukagu. Badakigu hori Suediako ultraeskuindarrekin harremanak izan zituela, eta kriminalen estenatik gertu egon zen gau hortan. Hori izan zen lehen atxilotua. Hau da, uste dut martxoaren 8an, atxilotu zutela, hau da, handikan astebetera, atentotu eta astebetera. Baina karguri gabe aske utzi zuten berehala eta ez zuten motiborik ikusi. Hori, haren kontra epaiketarik edo egiteko. Eskuin muturra hor egon ziteken. Hori da lehenengoa. Bai. Drogazale delitu gile hola bezala definitu duzun hori, pues bueno, hori... Horla definitzen dute, haiek, nik ez du. Hori, bueno. Bai. Eta hori nazioartera joko dugu. Eta hor, azteko PKK-rekin, bai. To salto. Langile kurduen alderdia, bai. Beraz, lehenengo nazioarteko susmagarria, Kurdistaneko, ekintzaile batzuk dira. Eta hain justu ikerketa ofizialaren alboan, Hans Holmer izeneko Estokolmeko komisarioak bultzatu zuen, beste hildo hau.
eta Ana Greta Leijon justizia ministroa baimena eman zuen aurrera egiteko, eta horregatik PKK ikertu zuten, ze Suedian bizi ziren eta ustez, behintzat, PKKaren hurbilekoak ziren zenbait kurdu, ezkontza bat antolatzen ari zirela jakin zuten, ez, grabaketa bat zuen bitartez, eta ezkontza iruditu zen izklabea zela atentatua esateko, edo horrelako zeo zen. Baina benetan ezkontza bat ari zirela antolatzen. Baitu, sorpresa. Eta ikerketa paraleloa baztertu behar izan zuten, eta gainera justizia ministroa dimititzera behartu zuten, baimena emateagatik, berez neko zentzugabea zen. Gainera, zergatik neko zuten kurduek gare hartan? Agian propaganda, ez? Ze bigarren naziarteko susmagarriak ustez horregatik egin zuen, eta dia Bader Meinhof, alemaniarrak, bai. Edo RAF, ez? Alemaniako ejertzito gorriaren fakzioa. Ulrike eta konpainia. Bai. Haiek atentatua errebindikatu intzuten komunikabitara bidalitako eskutiz batean. Bai? Baina berehala kontuatu ziren hori zala propaganda maniobra bat, ez? Hau da, nik ez dut egin, baina... Hola biltzen ziren, oieke bai? Bai. Eta Jugoslaviako zerbitzu sekretuak, beste susmagarri batzuk, kontrakoa egin omen zuten. Eta da, Olof Palme hil omen zuten, baina beren asmoa etzen bere buruari domina bat jartzea horregatik, baizik eta Kroaziar oposizioari egoztea hilketa, eta azkenean kontrako propaganda negatiboa, ez, egiteko. Horrek ere ez dauka fundamento handirik. Ez tomaten. Eta orduan Txilera joan gaugera. Bera. Bai, ze Pinocheten 1973ko estatu kolpea eta ondorengo erregimena oso gogor kritikatu zituen, Olof Palmek nazioarteko foretan, eta horregatik sortu zen hipotesia. Ez dago zehazki susmagarririk edo ez, edo beste zer ez. Momentuz, txuri alabeltz, porque edo eskuin muturrena, o armak hartuta ari ziren eta ari diren eskerreko mugimenduk. Bai. Edo sobietarrak, beraiek ere. Bueno, falta ziren, noski. Bai, ze... Egia da, etxain nagusiak eskuinean zezkala, ez, Olof Palmek, baina sobietar blokea ere ez da baztertu behar, ze besteak beste, eta batez ere Txekoslovakiako okupazioaren aurka egin zuen, ez? Bai, bueno. Bai. Garai hartan klasiko bat. Bai. Eta pixka bat, eskuinak eta ezkerrak baztertuta, beste aukera bat ere, Indiako aukera da, eta legezkanpoko naziarteko arma trafiko afera bat izan zen, Bofors afera izenekoa, Bofors berez armagintzen enpresa suediar bat zen, eta orduan India susmagarritza jo zuten, afera hori medio, besterik gabe, eta armez ari garela, Olof Palmeren hola kausa nagusitako bat izan zen arma nuklearren kontra egitea, eta horrek esan nahi du, programa nuklearrak garatzen ari ziren herrialde guztiak ere, sarditzak egula susmagarrien zakuan, ez? Bueno. Adibidez, Frantzia. Vale. Bueno, orduan nazio batuen erakundean dauden guztien artean zin falta zaigu, gauta gutxio, Bai, Ego Afrika. Beraz, ondo. Eta Ego Afrika da susmagarri nagusietakoa, hori ez, apartheidaren kontrako jarrera gatina barren duzelako Palme, eta gainera Afrikako Kongresu Nazionala diruz ondo lagundu zuen Suediako gobernua garai hartan. Eta 1996an Suediar ikerlari talde bat edo Ego Afrikara joan zen hildo hori ikertzera, baina hipotesia baztertu zuten. Eta hala ere, 2007an liburu bat argitaratu zen, zioena Atol Biser izeneko agente Ego Afrikarra zela hilketaren antolatzailea eta egilea.
Esan beharra dago, liburuak daudela, teoria, hipotesi Nahi eta susmagarri, bai nahi beste. Hala ere, ez du sinisten, guzti hauetan guztietan, ez egotea Gargamel eta Azrael. Osea, gaiztoenak. Non da desionistak eta jankiak? Pues hemen daude. Bai, urrengo dira. Baiak, eskatzea ziren nintzen. Bai, ze Estatu Batuetako politika imperialistaren aurka egin zuen Palmek, nabarmen, Vietnamgo gerra garaian, esan zuen Vietnamgo gerra, hau da, Estatu Batuek egindakoa 20. mendeko basakeria handienetzat jo zuen, beste holokaustoarekin batera, horrek bere garaian ikamika diplomatikoak eragin zizkion, Richard Nixonekin, egia da gero Jimmy Carterren administrazioarekin harremanak hobetu egin zirela, ez da harritzekoa, bata eta bestea ezagututa, eta hurrengo ezagututa ere ez, zer Reaganen garaian tentsioa itzuli egin zen, eta horregatik da zia susmagarrien zerrendako, goiko postuetan hortxe dago. Eta, baina imperialismoa zitziten ari gala, imperialismoaren beste klasiko bat, hor daukagu, Britainia Handia, eta beraz, MI6a ere zerrendan sartu dute, batzuk. Eta... Bueno, zionisten hagen azalpena salto indezakezu. Bai. Arrazoi askorik ez dute behar. Bai, Palmek Palestiren alde egin zuen, punto. Eta beraz, ezin dugu baztertu, Mossad ezin delako lako kasuetan sekula baztertu. Hori da. Test moduko azterketa bat egiten badizute, ez? Ezin dago Epsteinen paperen atzean. Zekoletakoa da zerua. Mossad baldin badago, beti Mossad jarri eta seguro asmatzeko aukera asko daudela. Bai. Eta gainera ez dakik gogoratzen zera, baina neguko joko olimpiko ezitzen genunean, Lillehammerreko afera, 13 urte lehenago izan zen, 73an, atentatu da. Tiral beltza, hola ditzen zietena? Ez hori izan zen... Hau zen, hil zutela Gypsy Kingseko kide baten anaia. Hori da. Nahastuta gainera. Baina modus operandia, hau da, senarremazteak zinematikatera eta oinez di joaztela, eta nik uste Mossaden Eskandinaviako frankiziak hori zeukala... Bai, etzaparra luzeak. Bai. Beste aukera bat, ez ditugu ja zerrendan gehiago aipatuko, da talde lanean egin zutela. Hau da, elkarlanean egin zutela, bate baino gehiago, batzuk esatute, CIA eta Mossadek batera, ez? Egin zutela. MI6arekin batera. Beste batzuk, Hegor Afrikarrak eta Suediar poliziako kide ultraeskuindarrak ere tartean zirela, ez? Hau da, esan ditugun guztien artean, kombinazio desberdinak egin, eta horre pixka bat gogorazten dit Julio Cesarren beste magnizidio bat, Julio Cesarren hilketa, zean uste senatuko kide guztiak erabaki zutela, onartu zutela, hiltzea, eta gaina guztiak onartu zen fisikoki egingo zutela, demokratikoki? Bai, baina ikasle garaian talde lanekin zegradatzen da. Lanak ondo banatu, baina gutxi batzu bukatzen dutela lan hori egiten. Historiak dio Julio Cesarrek 23 labankada jaso zituela. Eta okerrez banago, senatariak garai hortan 60 gora ziren. Horrek esan nahi du, erdia baino gehiago eskakeatu egin zirela. Bai. Joan zan bakarra, egun hortan Coca-Cola asko dan zuela. Bai. Ezakit, Olof Palmeren kasura esrapolatuz, nik uste dut norbait izateotan Mossadekoak esan ingo zuela lana. Bueno, bitiro, ez? Bai. Mossad eta Zia. Ez? Pixka bat favoritoa nalde apostu ditea da. Claro, errazena. Bai, hori da, erraskeria, abak bezala. Ia denak bat datoz, hipotesi guztiak, polizia ikerketa desastre hutsa izan zela, baina zenbaiten ustez etzen izan negligentziagatik, baizik eta poliziaren ustelkeriagatik, ez? Baina kontua da, gaur egun oraindik, hori zaila dela esatea nork hil zuen Olof Palme, eta agian errazagoa dela esatea nork ez zuen hil. Eta nahiko seguru esan dezakegu, etak ez zuela hil. Bera. Hoi, lasaiago geratzen naiz. Bai, ezta.
Eta zergatik, 1975ko irailean, 27an zehazki, Liatuta zeuden. Txiki, Otaegi eta Frapeko irukide exekutatu zituztenean, Olof Palme eta bere gobernuko bosten bakide atera ziren kalera Espainiaren askatasuna eskatzen zuen kartel bat soinean, literalki, suedieraz jartzen zuen Espainiaren askatasunan alde, eta itxulapikoa eskutan, frankismoaren errepresialuten alde dirua biltzeko. Bueno, momentuz, Espainiaren askatasuna alde atera bazan, agian gara hartanetako baten batek gaizki ulertu zuen zertaz ari zan. Ez, hortarako zegoen prentsa frankista, eta oso garbi utzi zuen postura hori, eta esan bezala, garaiko prentsa frankistak esan zuen eta finantzatzen ari zela. Ondorioz, eta finantzatzen ari da. Hau da, ia praktikamente eta kidetza jo zuen eta irautza zergaren sortzailetzat, ez? Eta adibidez ikusi dute Alcázar egunkari frankistako albistean, eta nik uste dut esaldi guztietan terrorista hitza gutxinez behin agertzen dela. Baina nik beste artikulu baten zati bat ekarri dizuet, eta hala dio. Suediar lehen ministroa Olof Palme Estokolmeko kaleetan paseoan ibili zen itxulapiko batekin etarentzat dirua eskatzen. Harentzat terrorismoa arbuiatzen zuten milaka espainiarrak basapiztiak ziren eta terroristak aldiz santuak. Hombre. Itxulambito mitikoa. Baina jatorrizko bertsioa ere irakurri nahi dizuet, lehengo partea behintzat, gaztelerazko bertsioa, eta hola dio. El primer ministro sueco, Olof Palme, se paseaba por las calles de Estocolmo con una hucha pidiendo dinero para la ETA. Ja, artikuloa jartzeak, ETA-ari aurretik badauka ez, kutsu zaharkitu... Mitika hucha de la ETA. Bai. La lucha. Bai. La lucha de la ETA... Bai. Hor dago. La ETA... Behin jarri genuen, aipatu genuen Eta James abeslaria. Eta James? Bai, bai. No, egia da, bai, txisten bat, txarren bat egingo genuen, bai. Bai, bai, pues niretzat la ETA hori da, baina bueno. Kontua da, artikuloa aurkeratu dut, ez delako 1975koa. 2014ko martxokoa da. Bai. Eta Salud Hernández Mora izeneko kaztari batek idatzia, Madrildarra da bera, El Mundo egunkariko... Zer gaizki pasatuko duen bere bigarren abizenagatik, barkatu. Zeba, Mora, bai. Bueno, Salud dauka izena, eta... Horrekin. Bai. Kontua El Mundo egunkariko Kolombiako berri emailea dela, ultraeskuindarra, agian pixkat errepikakorra da, ez? El Mundoko kastaria eta ultraeskuindarra. Bai. Eta la ETA idazten baldin badu, hori, Olof Palmek ez zuen artikuloa irakurtzeko aukerarik izan, Palme zeon. 30 urte lehenago hiltzutelako, baina 1975 Espainiako prentsak idatzitakoa eta bai, eta horrela erantzun zuen. Esan zuen, prentsa frankistak esan zuen terroristentzako dirua biltzen ari nintzela, baina niri bertsio horrek ez nauk ezkatzen. Beto Olof, Bai. Hola. Maberia... Nik uste horrekin, neko garbi usten dula Palmek berak etaren hipotesia baztertzeko modukoa dela, baina agian Espainiarrak ere sartu behar ditugu... Gainera frankismo garaian bakigu, orduko Espainia hartan oso ongitorra zirela suediarrak. Udaldean, ez? Hori da, bai. Da, zango zuten, letxe hauek ez dira guk eskatu ditugun suediarrak. Segura eski. Beraz, agian sumagarrian zerrendan sartuko ditugu frankista batzuk ere bai. Osala. Strong to die. We'll
Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.